Kaixo, gaurkoan laguntzea eske natortzue. Badakizue Europaren etorkizunari buruzko konferentziako kidea naizela, Gortetako ordezkari moduan Eusko Alderdi Jeltzalearen ordezkaria, eta bertan talde bat sortu dugu, Self Determination Caucus izenekoa, eta horretarako han egin behar dugu zan aldarrikapenetarako zuen laguntza behar dugu. Talde horren, kaukus horren helburua da bertan bultzatzea estaturik gabeko nazioak aitortuak izan daitezala eta eskubidea izan dagiela euren etorkizuna zein izango da erabakitzeko. Eta guzti hori gura dugu elkarrizketaren bitartez eta Europaren Europaren batasunaren baloreak kontutan izan da bultzatu daitela elkarrizketa hori. Eta horretarako bultzatzen dugu DEMOK izeneko baliabide bat. DEMOK izena da argitasun zuzentaraua eta argitasunaren bidetik prozesu demokratiko bat bultzatzea gure helburu hori lortu ahal izateko. Zer da behar duguna? Europaren etorkizunari buruzko konferentzia horretan landuko diran ideiak eta sartuko diran ideiak plataforma digital baten bitartez egiten dira. Hau da, Futur EU Europa ikusten dozu hemen, eta hemen sartu eta ona heltzen zarie. Zoritxarrez ez da euskaraz izango, hori be eskatu izan dugu, eta hemen eskatzen dugu valores y derechos, estado de derecho y seguridad, hor sartzea guk eskatzen dugun hori. Eta deia egiten jatzue zuoi herritarrei eta bai euskal erakundeei be hurbiltasunagatik aukera izango dabelako proposamenak egin alizateko. Europaren etorkizunean gure herriaren aldarrikapenak egotea gura badugu, hartu parte mesedez, horretarako zure laguntza behar dugu.